25 minutu goizeko 9ak izateko gaur faktorian gonbidatu dugu Arnaldo Otegi, EH Bilduren koordinatzaile nagusia. Otegi jauna, egunon. Egunon. Kanpaina bat amaitu berri, beste bat hasteko prest, indarrez edo? Bai, guk atzo ere esan genuen, ez? Bueno, bi gauza esan genitun. Lehenengoa nik ustut garrantzizkoa dela azpimarratzea, ez? Eta da, gu buru jabetzaren aldekoa garena, gero abertzale garenok, egin beharko genuke da alegin bat, lehenik eta behin, pasatu diren hauteskundeak lotzeko agenda nazional batekin, Euskal Herriko agenda nazional batekin, ez? Eta gero, ba, egia da, Sánchezek konbukatu ditu hauteskundeak, gu prest gaude, horretarako, baina nere ustez, oraindik, badakita biadura hundiko garaiak direla haue, baina reposatu beharko genituzkela Euskal Herrian gertatutakoak, ez? Eta Euskal Herrian, posatu esaten genuen, eta esaten genuen apaltasun guztiarekin, ez? Lehen indar politikoa Euskal Herrian, Euskal Herria bildu da, ezker independentista da, nik esaten dut beti, hori ona da Euskal Herria bildurentzat, bai, baina gehien bat nere, gure herriarentzat da ona hori, ez? Eta orduan, bueno, orain beste kanpaina bat sortatuko da, uztailean, uztailean jendea normalean oporretan egoten da, beste gauza batzuk egiten ditu, baina erronka potoloa izango da, eskubi eta ultra eskuindarra hor daudelako, ez? Eta nik uste dut bukorri parapeto bat jarri behar diogula. Sánchez zergatik uste duzu deitu dituela? Nik uste dut, pentsatzen dula, momentua iritsi dela pixka bat plebiszito bat egiteko, ez? Eta esateko, bueno, zer nahiago dezute, orain arteko egon den gobernua estaduan, ero ultraeskuindarrak etortzea, eta beraz, suposatzen duk, beraren reflexio izan dela, pues, orain dela momentua, zer eta bestela, pasatu beharko zitun sei bete, pues, oso gaizki ez, pentsatuz, bueno, eskubiak irazi ditu hauteskunde municipalak estaduan, eta horrek desgaste handiagoa ekarriko liokela, ez? Nik uste horregatik egin dula. Eta nik beste gauza bat ere esango nuke, jendeak parada baldin badu eta pausa hartzen baldin badu begiratzeko estatu mailako mapa eta koloreak, ezta berriz ere atzo ere esan nuen, ez? Berriz ere Katalunia Euskal Herria beste kolore batetakoa dira, beste nazio bat garelako. Ondorengo asteetan bat egingo dute denboran pasaden igandeko emaitzak erakundetzeko prozesuak, negoziazio aldiak eta Espainiako gorteetarako kanpainak. Horrek ze puntutaraino zailduko dio EH Bilduri bai, emaitza honak lortutako tokietan erakundeak gidatzea? Ez dakit, zeren eta egia da, guk beti esaten dugu, ez? Badago beti ere esaldi famatu hori, ez dena berdinak dira, guk uste dugu oso ezberdinak garela, eta zentzu horretan atzore komentatzen genuen, ez? Guk baditugu printzipio eta baloreak eta ez dira aldatzen hauteskunde emaitza batzuen gati, ez? Orain batzuk egingo duten kalkulua da, zer etortzen zeidan ongi ero gaizki hauteskunde espainiarrak, espainiarraren aurrean, baina nik beti ere apaltasun guztiarekin esaten dut. Osea, jendea zin daiteke tontotzat hartu. Hau da, orain esatea nik EH Bildurekin ez dute zer jakin nahi. Azkenengo lau urtetan EH Bildukin ibili zera. Orduan, bueno, ez dakit, politika konbentzionalaren gauza dira, ulergarriak izan daitezkena, momentu konkretu batean, baina nik uste horrek ez duela emaitza honik ematen pertainean, ez? Baina zehatzera joan da esate baterako, ikusita estatu mailan EH Bildurekiko loturak sozialistei kalte egiten diela eta euren kontrako argumentu gisa erabiltzen dela, esate baterako Iruñako udaletxean EH Bilduk alkatetza lortzeko PSNerekin elkar ulertzea posible da. Ez du zailtasun horrek jada Asiron alkate izateko aukera gabe uzten? Baina izan daiteke horrela, nik zalantza ditut EH Bilduk kalte egiten diola estaduan Sánchezi. Nik uste dut hor, adibidez, gobernu horretan egon den, ezkerrera egon den esparruak, ba, sekulako liskarrak sortu du bere esparru propioan eta PSOErekin. Orduan, nik uste dut EH Bildurena ja ez duela ematen. Bueno, ikusi dugu etaren inguruan egimen egin den kanpaina eta bueno, ikusi dugu emaitzak, ez? Ikusi dugu kanpaina bat egiten hemen beldurraren inguruan eta kontuz hauek datoz, ba hauek etorri dira eta jendeak ja gauza batzuren inguruan ikusi dut ja ez dituela gauza horrela neurtzen, ez? Iruñako alkatesa. Bueno, Iruñan gertatu dena izan du da argita garbi, jendeak erabaki duela bloke progresistan EH Bilduk 8 egukitzea.
eta PSOEk uste dut lau, eta gero bai bi, eta Podemosen bat uste dut. Orduan, garbi dago jendeak zer nahi duen. Eta berdin, Nafarroan, bloke progresistaren aldeko apustu egin da. Bueno, nor gidatu behar du bloke progresista hori jendeak horrela erabaki duelako Nafarroan? Pues Maria Txibitek. Nor gidatu beharko luke Iruñako udala? Pues Joseba Zironek. Eta orduan, horrek, gure ustez naturaltasun guztiarekin egin beharreko gauza dira, ez? Hori ez bada horrela gertatzen, pues azaldu beharko dute zergaitik den. Baina Alderdi Sozialistak ez badu albidetzen, ba. Aziron Iruñeko alkate izatea, Maria Txibite izango da Nafarroko gobernuko lehendakari? Guk horretan ere gauza bat esaten digu jendeari, ez? Hau da, guk ez dugu jendeak altetuko. Hau da, gu ez gaude kromo interkambioetan. Badakit oso ohikoa dela politika konbentzionalean, ez? Kromoak aldatzea. Baina guk beste perspektiba batetik neurtzen ditugu gauzak, ez? Ni kanpaina osoan pasatu ditut denbora guztia esaten, hau ez da alderdi politikoaren inguruko leia eta kromo interkambio bat. Ez da hori. Hemen politika publiko buruz hitz egin behar da. Orduan guk printzipio batzu ditugu, eta printzipioen tartean badago bat oso garbia dena guretzat, eta guk eskubiari ateak itxiko izkio. Eta hori da gure printzipioa. Ze gertatzen da, beraiek beste gauza bat egiten badute, esplikatu dezatela, azaldu dezatela, zerraitek egiten duten, guk hori oso garbi daukagu. Hor, neurri batean EH Bildu ez da PSNren edo eskuina edo gu argumentu horren gatibu, eta nola bait, Asironen bueltan izan der indar metaketa horrek ulertuko luke EH Bilduko hori babestea? Nik uste dut gure jendeak baduela gauza bat importantea dena, ez, eta da konfiantza. Orduan, konfiantza horretatik nik uste dut guk azaldu egiten ditugula egiten ditugun gauzak. Ez. Nik uste dut Joseba Ziron alkate izango dela, eta alkate izan behar dela. Zerretik, jendeak hori erabaki duelako. Eta norbait pentsatzen ari baldin bada beste gauza bat egitea, pues azaldu beharko du. Eta nik beitu gauza bat adibide gisa jarriko izut, ez? Gipuzkoari erreparatuz. Orain dela lau urte, Andoainen, Pasaian eta Soraluzen EH Bilduk irabazizun. Eta PNV eta PSOEk kendu zizkiguten alkatetzak. Igande honetan, Andoainen, Soraluzen eta Pasaian gehiengo absolutu atera dugu. Alonsotegin, lehendakariaren herrian, guk irabazi genuen PSOEk eta PNV kendu ziguten Alonsotegin gehiengo absolutua. Orduan, ezin daiteke jendea tontotzat hartu. Jendea errespetuz tratatu behar da. Eta jendeak erabakitzen duenean, errespetatu behar da jendeak erabaki duena. Hain zaila da hori ulertzea, eta jendeak eragitzen duena. Orduan, ni, eta gu oso lasei gaude horretan. Hau ez da bukatzen 29an, hau ez da bukatzen uztailan, hau epe luzeko nola baiteko begiradarekin begiratu behar da. Eta nik gauzat esaten dut, aldaketa soziala eta aldaketa Euskal Herrian hasi da, inflexio puntu bat izan du da, badator, denbora bat beharko du, saiatu daitezke nola baitere ostopoa jartzen eta bar, baina hori badator jendeak nahi duelako. Harreman hauei begira, eta Alderdi Sozialistak EH Bilduren, kasu honetan alkate gaia Iruñean, babesteari begira, izan ditzakeen eragozpena kontuan hartuta, ez zuen EH Bilduk behar bezala neurtu esate baterako zerrendako osatzerakoan eta kide hoiak zerrendan sartzeak izan zezakeen eragina? Bueno, horretaz esan du da guk nahita egindako gauza bat izan dela, erabaki poli, hori kanpainan gauza harrigarriak entzun ditugu eta mingarriak ere bai, ez? Hori etzan izan erabaki politiko bat inori mina emateko, porque alakoak egon dira beste hauteskunde batzutan ere bai. Eta uste dut zazpi pertsona horiek nolabait ere oso azkar eta oso inteligente egita, nik eskartu nahi diet gainera egindako keinua kendu ziren hortik. Baina hortik, batzuk atera duten norabaiteko aria izan du da, eta guk hori salatu genuen errespeto guztiarekin kanpaina elektoralean. Kontuz eskuin muturraren markoak erosteari. Porque gertatzen da emigrazioarekin, gertatzen da emakumearekin, gertatzen da segurtasunarekin, eta gertatzen da ilegalizazio balizkoekin. Orduan, batzuk astintzen dute hori, pentsatzen dutelako bototxo batzuk kenduko izketa. Por cierto, Galdakaon, eta Galdakaon hasi zen zena, sekulako emaitzak eduki ditugu, lauzen egotzi gehi eduki ditugu, porque jendea ezin daiteke hartu tontotzat. Orduan, ze gertatzen da eskuin muturreko markoak erosten direnean?
ba bukatzen duela Ayuso gure ilegalizazioa eskatzen. Eta gero ez du balio esatea, eske ni ez nago ados. Eske kontuz, emigrazioan, emakumen bortizkiren inguruan, segurtasunaren inguruan, alor sozialean, eskuin muturra li aurre egin behar zaio, ez erosi bere markoak, ez? Eta nik berriro diot, hori etzen izan erabaki politiko bat, naita hartuta inori mina egiteko. Hori esaten duena, gezurra esaten du. Baina EH Bilduk agian ez zuen neurtu horrek izan zitzakeen eragina, lortuko zuen dimentsioa. Bai, bueno, guk aspaldi danik esaten ari ginen, eta, bueno, neri tokatu zait herri-herri jutea azkenengo hilabete luzeetan, eta jendarekin solasteko, eta hitz egiteko munduaren inguruan, Euskal Herriaren inguruan, eta bat, tani, ondala hilabete asko esan duen, kanpaina oso zikina izango da. Oso zikina izango da. Zergetik izango da oso zikina, ikusten gaituztelako bagatozela, badagoela tendentzia bat, uste dut gainera, berriro dio, nik apaltasun guztiarekin esaten dut, baina nik uste dut, kanpaina honetan ikusi dela irudi fresko bat, irudi gazte bat, irudi renovatzaile bat, gure partetik, eta ikusi dira beste batzuk, ba, pixka bat, 19. mendean, ez? Ordun, hori badator, zein behar da horren aurrean? Ba, denetarik egin dute, gezurrak esan, bideoak egin, berriro ere, eta uste dut horretan hankasartu egin dutela, zen eta ez die funtzionatu, ordun, espero dut, gutxienez, ni beti esaten dut ez, batzutan irabazten da, beste batzutan galtzen da, eta beti ikasi egiten da. Espero dut, ikasi dutela. Hasi dituzue harremanak, esan duzuenez, irabazi duzuen erakundetan gobernu aldaketei buruz hitz egiteko, Gipuzkoan Maialen Iriartek esan du, EAJ PSE eta Elkarrekin Podemosekin hitz egin duela, Gasteizen Rocío Vitoriok beste hainbeste, lehen kontaktu hauetan, zer usaindu duzue? Bueno, guke alde batetik ikusten dugu, nola baitere adierazpen publikoetan, guk egin genuen lehen irakurketa gau elektoralean izan zen, gehien bat Eusko Alderdi Jeltzalearen bozeramale batzuk entzunda, erratik hitz egiten zutela, ez? Baina, ni pentsatu nahi dut, gero egon dela esparru bat reflexiorako, ez? Gu ere, normalean gau elektoraletan emaitza onak dituzunean ero txarrak, ateratzen zera, animosoagoa ero ez ez. Baina gero beti egon behar da, tarte bat, pausatua, reflexionatzeko ez. Gipuzkoan, Eider Mendoza soilik izan daiteke diputatua Peperekin. Orduan, hori gipuzkoarrentzat, jendearentzat, herritarrentzat, langileentzat, kultura munduko jendearentzat, nola saltzen da. Hau da, eta horretan ere, azpimarra egin nahi dut beste ezberdintasun batean. Gu Gasteizen, bigarren indarra izan da Maroto kentzeko, hirugarren indarra zen Urtaran jarri genuen alkatetzan. Orain, bere egzeingo dute, Marototarrekin pakto bat ezker independentista kentzeko Gipuzkoatik ero Gasteizetik. Bueno, nik ez dakit, nik ez pentsatu nahi dut hori, inori etzaiola pasatzen burutik. Zatik, hori eginda adierazeiko lirateske gauza asko. Gauza asko. Bata da, boterea dela gauzerik importantena, eta bigarrena, zeren truk egingo du hori Pepek, ez? Eta orduan, nik uste dut jendeari lasaitasun pixka bat eta lasaitasun mezu eman behar zaio da. Nik uste dut reflexio tunea dela, tarteatu behar dela, eta berriro diot, jendeak erabaki du. Jendeak erabaki du. Eta esan du, nor nahi duen diputatua izatea Gipuzkoa, eta nor nahi duen alkatesa izatea Gasteizen. Eta nor izan nahi du alkatesa Iruñan. Bueno, errespetatzen da, ero ez. Errespetatzen ez duenak, ez du negozio hona egingo. Kontua beste plaza batzuetan, EH Bildu lehen indar izan gabe, baina batura posible izan denetan, aurre hartu izan diozu esate baterako Eusko Alderdi Jeltzaleari. Bai, baina alkatea bertzale bat jartzeko. Osea, guk hori egin dugu Durangon, Arrigorriagan, eta bai, baina jarri duguna independentista bat izan du da. Eta gero, Arabare Riosan guk PNV-ri eman dizkigu Guardia eta Bastida, Peperen kontra. Orduan, gure ustez aldea hor dago. Hau da, gu Durango hartzen dugu, baina gure alkatesa abertzalea independentista eta ezkerrekoa da. Eta egiten dugu ezkerreko gobernu bat. Beraiek Peperekin guk enduko gaituzte instituzuetatik. Hori egiten badute, ez dakiten ni pentsatu nahi dut, hor badagoela reflexio bat sakonagoa, eta uste dut
hori momentu konkretu batean norbaitek argi pixka batekin lemartuko dula, eta esango dut, zinezkoa da, eta zindegin. Eta ez egiten badute, azaldu behar dute, ez? Alderdi sozialistarekin, inolako adostasunik egiteko, atzoko ejekutibaren ondoren alderdi sozialistako iturriek esan zuten, EAJ-arekin berriz ere izan duten hitzarmena berritzea, izango dela euren lehentasuna, baina hauteskunde gauean, eneko handuzak, ate berriak zabaltzeari buruz hitz egin zuen, ikusten duzu hor tarterik, udal mailan ezertarako? Gukaz, kenengo hilebete hauetan, eta hilebetea baino gehiago, ez? Ni neuk defendatu dut, bueno, hiru probintzia hauetan badagoela historikoki tendentzia bat beraiek enkaskada egiteko itun batzuk, eta itun itxiak izateko, ez? Eta da, bueno, egiten dugu PNV eta PSOEren artean, eta ja hori juten da azken udalera, eta ni nire galdera da, eta hori zergatik, zergatik da ona hori. Hau da, egun santu guztia plasatzen dugu esaten Euskal Herria oso anitza dela, baina gero aliantzak ez dira anitzak. Eta guk esaten duguna, bueno, zergaitik egon daiteke, zergaitik ezin daiteke egon Eibarren ezkerreko gobernu bat. Eta Donostin gobernu abertzale bat. Bueno, ba, gu horren aldekoa gara, guk esaten duguna da, betu herri honek baditu sekulako erronka. Arazoak ez dira konpondu, bozkatu dugu. Baina etxebizitza arazoa, osakidetzaren arazoa, prekaritatea, hor daude. Nola konpontzen dira? Gure ustez, aliantza alik eta zabalenak egiten, eta gutxieneko programak defendatzen, eta horren aldekoa gara. Zeinekin? PNV-ekin, PSOE-rekin, Podemos-ekin, mundu guztiarekin. Eta gero, alor nazionalean, batzuekin, adostasun gehiago egiko dugu, Podemos eta PNV-rekin defendatuko dugu, gu nazioa garela eta autodeterminatzeko eskubidea daukagula, uste dugu, baina gero, alor sozialean, posible dugu, PSOE-rekin, eta Podemos-ekin, bueno, esparru aman komun, erretzago bat eukitzea. Zertan egiten dio kalte horri, horrek herri honi? Eta guretzat hori da erantzun behar den galdera. Podemos-ekin elkar ulertzea, egingarri izan daiteke, kontuan hartuta sozialkiagian bai, baina hezkuntza lorrean edo eta hizkuntza politikan ze sakoneko desberdintasuna dauden? Banik uste dut, oitu behar garela gauza batetara, ez, eta da. Alderdi politik, lehen esan dut, eta guk hori sinistu egiten dugu. Osea, hau ez da alderdi eta sigla baten arteko leia bat, hau proiektuen arteko leia bada. Eta bakoitzak badu eskubidea berea defendatzeko. Gauza batzutan ados egongo gara, eta beste batzutan ez, eta uste dut herri honetan ere hori naturaltasun pixka batekin hartu behar dela. Ez? Orduan, Podemosekin zertan gaude ados, gauza askotan, baitaren nazional mailan, hau nazio badela. Hezkuntza mailan ezberdintasuna ditugu, naiz eta ituna denek sinatu genuen. Eta uste dugu horretan ba posizio ezberdinak egon daitezkela, baina ikusiko dugu legea tramitatzen denean bakoitza nun dagoen, ez? Nik uste dut itunak egiten baldin baditugu ere, nik uste dut egin beharko ditugula itunak, esan ez. Bueno, honetan ados gaude eta honetan ez, eta oso zilegia da eta egin behar ez dena da espektakuluak eman, jendearen aurrean. Hori da niretzat marra gorria, hau da, gu paktatzen ditugu akordioak, eta paktatzen ditugu desakordioak. Eta orduan, zer egin behar da, mediotan egon borrokatzen gure artean publikoki, niretzat hori da marra gorria. Gerta daiteke, batura horiek ematen baldin badira, erakunde handietan gidaritza atzaparrekin ukitu, baina azkenean ez gauzatzea. Horrek zuen oinarrietan sortu dezake etxipena? Ez dut uste, porque nik uste dut, ni jendari, betu nik adibidea jartzen diot jendari, jendarekin solasten naizenean herrietan eta batzarretan, eta bar. Orain dela urte asko, ni preso nengola Herrera de la Mantxan, solasaldi bat eduki genuen, eta lagun batek, kide batek errefresio hau egintzun, ez? Egintzigun, ez? Eta ni nahiko ados nengoen. Guri gerta dakioguke egunen batean, Italiako alderdi komunistari gertatzen zitzaiena. Hauteskundeak irabazi egiten zitula, eta beste guztiak alkartzen zirela ekiditzeko beraren boterera heltzea, o gobernura heltze hori, ez? Bueno, hemen, gerta daiteke La Santa Alianza gure kontra, uste dut hemen gauzak ezberdina direla, beste arazo nazionala dagoelako herri honetan. Eta orduan, hori egiten badute aukertuko dira. Lehen aipatu dizkizut herri batzuk, eta bueno, hori da froga bat gertatu den Andoainen, Alonsotegin, eta bar, ez?
Orduan, gu jendeari esaten duguna da, gurea sirimiria da, gurea marea pixkanaka igotzea da, gurea da jendearen printzipio eta baloreak aldatzea. Printzipio eta baloreak aldatzen balin baditu, helduko gera. Ez dakagu presarik, ez dakagu ansiedaderik, ez dakagu jendeate joka esateko nire lanpostua gorde behar diaz. Ez guk, ez gera olakoak, orduan. Esan edut, guri herriak esan digu, Gipuzkoa lideratu behar dugula, Iruña lideratu behar dugula, Gasteiz lideratu behar dugula. Bueno, errespetatuko da, ero ez. Baina ez gera urduri jarriko, oso lasei gaude, oso emaitza ikaragarriak ditu, irabazi ditu hauteskunde munizipalak, eta jendeari lasaitu egin behar zaio. Nik uste gure jendea guretan oso konfiantza handia dula, eta gu ere konfiantza osoa dauka gure estrategian. Nabarmendu duzu, bai Katalunian, bai Euskal Herrian desberdin bozkatzen dela, eta hori igandeko mapak erakusten duela, baina EAJ-aren eta EH Bilduren artean dagoen hauteskunde leia estu honek, eta jeltzalekiko alternatiba eraiki nahi izateak zuek, aurrez aurreko batera egiten du. Horrek ze puntutaraino eraguzten du, indarra bertzale bezala, estrategia bateraturik izatea? Ba, gure kasuan, esango nuke, eta ez dut ere gure buruari loreak botatzea ez, baina gure kasuan horiek kompatibleak izan beharko liratezke. Hau da, guk uste dugu, herri honentzat abertzalen artean suma zero egitea txara dela. Ez guretzat, baintzik eta herri honentzat. Eta guk uste dugu herri honentzat, adibidez ezkerretik adostasunak edukitzea politika sozial aurreratuagoak egiteko, suma zeroan egotea txarra dela, ez guretzat, jendearentzat. Ordu, nik uste dut ezberdindu beharko liratekeela lei elektorala eta herri interesak. Ta ni kanpainan eta barkatu ni esaten ari naizelako, baina da gu kanpainan esan dugu argi eta garbi gauza bat eta da lehenengoa berria eta gero alderdia. Lehenengoa berria eta gero alderdia. Lehenengo herria eta gero alderdia. Eta nik uste dut herri honetzat ez dela ona abertzalen arteko desadostasunak etengabekoak izatea. Zergaitik ezin gaitezke gauza batzutan ados jarri? Hori da gure galdera, zergaitik. Jarri behar gara ados. Zergaitik ezkerreko indarrak ezin gea jarri ados gauza bat? Gipuzkoa gobernatzen egon ginenean, erreforma fiskala alderdi sozialistarekin ginen. Eta ez da ez zer gertatu. Orduan, guk uste dugu Euskal Herria Bilduk izan behar dela nolabaiteko nukleo bat, kapaz izaten dena lotzeko abertzaletasuna eta ezkerreko ikuspuntua, eta akordioak egin behar ditula mundu guztiarekin. Eta gu horretarako pres gaude, eskua luzaturik daukagu, zeta berriro diot, herri honek sekulako erronka ditu, eta erronka hori aurre egin behar zaie. Uztailaren 13ko hauteskunde, 23ko barkatu hauteskundeen ondoren ziklo aldaketa bat baldin badago, eskuina iristen baldin bada agintera, zer aldatuko da? Bueno, nik uste dut gauza asko aldatuko direla, ez? Alde batetik ikustea dago zenbateraino oldarraldi errepresiboa egon daiteken, eta hori ez da erretza ere, ez da lehen bezala hori ziurtatu daitekela, ez? Baina emakume ikuspuntutik, galor sozialen ikuspuntutik, nazio ikuspuntutik, autogobernuaren ikuspuntutik, atzerakada nabarmena izango da, ez? Eta orduan zer egingo du? Eta orduan galdera da, noiz arte euskaldunak, eta hau askotan esaten du, noiz arte euskaldunak egongo gera horren menpe, gure soziologia elektoral, politiko, kulturala oso ezberdina denean, ez? Eta heldu daiteke gehiengo absolutuarekin PP Vox estaduan, eta hemen izatea eguneko gehia. Eta horiek aginduko dute Euskal Herrian zer gertatzen den. Ba uste dut, horizonte horrek, nola biteko gerta daiteken horrek, erreflexiorako ere balio behar du igula, abertzalei eta aurrerakoei herri honetan. Hauteskunde zikloa abiatu da igandekoekin, uztailean urrengoak EH Bilduk zeepetan aukeratuko ditu hautagaiak zerrendak? Ba, egia esateko, ni naiz okupatzen horretaz beti galdetzen dizkiazunean. Aldaketak espero ditu. Gauzak, aldaketak espero behar ditugu zerrenda horietan? Nik ez dakit, nik nire impresioa daukat eta nik nire apustu egiten du kontinuidadean gatik, hainbat kidekin. Baina egiten dugun kontua da diputatu gehiago eta senadore gehiago ukiko ditugula, bueno, hor aldaketak egun beharko dira. Baina ikusiko dugu. Eske, oraindik
gozatzen ari gera emaitzak eta ja bagaude berriz ere kanpaina bati buruz hitz egiten. Beraz Madrilerako zerrendetan jarraikortasuna, hori zure apostua, Euskal Autonomia Erkidegoko autonomikoetarako jarraikortasuna ezin da, Maialen Iriarte Gipuzkoako batzarkide behintzat izango delako, nor izango da EH Bilduren lehendakari gai? Zeure burua ikusten duzu? Jendeak erabakitzen duna. Zeure burua ikusten duzu? Nik ez dakate predilezio politikorik, ni beti esaten dizuet, ez? Eta, bueno, eta horrela sinisten dut, osea, ez dakate pertsonalki inungo interesik hori egiteko. Jendeak eskatzen badu, egingo, et? Baina nik uste dut, baditugula jende asko ere bai, hori oso ongi bete dezakena, ez? Eta uste dut gainera autonomikoetan oso emaitza onak egiteko ditugula ere bai, orduan, tokatzen denean, eta uste dut datorren maiatzean tokatzen dela, ez badu aurreratzen lehendakariak hauteskundeak, ba, erabakiko du, baina uste dut Euskal Herria Bildu bankilo oso luzea eta zabala duela, ez? Championeko taldea da, reala bezala. Arnaldo Otegi, EH Bilduren koordinatzaile nagusia. Eskerrik asko Euskadi Irratira etortzeagatik. Eskerrik asko, mi esker. 9 jo berri dira.